Eguraldiei dagokionez, inauteritan deneterik izango dugu pixkat. Izango dira ordu politak, baina baita ere kaskaraldiak ere. Egunez egun hartuta, osteguna nahiko eguraldi politiarekin dator, goiz parten izango ditugu, tantaren bat edo beste, baina orokorrean oso gutxi botako du. Ondoren, atertu egingo du, eta egoaitzari esker, temperaturak gora egingo dute, eta balio nahiko atseginak izango ditugu, hortxe 13-14 gradutan geratuko zaizkigu maximak. Eta arratsalde partean ere ez da aldaketarik espero, eta eguraldi polita izango dugu. Ostarteak izango ditugu, eta eguzkia zotzatzeko aukera ere izango dugu. Ostegunetik ostiralerako gau horretan ere eguraldi nahiko lasaia izango dugu. Freskatu egingo du, nahiko eguraldi garbia geratuko zaigulako. Eta gero ostiralari daukenez berriz, ostiralean ere aldaketa gutxi, goiz partean hodei gutxiago ikusiko ditugu arratsaldean baino, goiz partean giro garbiagoa, eguzkitsuagoa. Egoaitza ibiliko zaigu oraindikan ere, baina da mendebaldeko ukitutxo batekin, temperatura epelak izango dira, berriz ere 13-14 gradu. Eta arratsaldea erditiken aurrera jada aldaketa zantzu batzuk nabarituko ditugu. Jada hodei gehiago azalduko zaizkigu, mendebaldetik hodeiak sartuko zaizkigu, haizeak ere ipar mendebaldeko ukitutxo hartuko du. Eta gaualderako jada fronteska sartuko zaigu. Ez dator lan handia egiteko asmotan, baina euri pixka bat utziko digu jada ostiraletik larunbaterako gau horretan. Larunbatari daukenez berriz, goiz partean tanta batzuk, orokorrean gutxi, zaparrada txikiren bat edo beste botako du, zeruan eko estalita agertuko zaigu, ipar mendebaldeko haizea. Gero arratsalde partean, pixka bat haizeak norabide aldatuko du, jada ipar-ekialdeko ukitutxo hartuko du, eta atertzeko jora bat hartuko du arratsalde partean. Eta gainera ostarte batzuk zabalduko zaizkigunez, nahiko giro lasaia izango dugu arratsaldean. Larunbatetik iganderako gaua lasaia izango da, ostarteak izango ditugunez berriz ere freskatu egingo du, goiz partean igande goizan nahiko hotza izango da, minimak 5-6 gradutan izango ditugu. Eta gero igandean egunari daukionez berriz, goiz partean, goiz erdian jada beste fronteska sartuko zaigu, eta horrekin eguraldiak euritara joko du. Berriz ere zaparradatxkak izango ditugu, ez du euri asko botako, gehiago botako du eguerdi aldean, arratsalde iluntzean baino, baina giro nahiko motela izango dugu, nahiko itxia eta nahiko tristea ere. Eta jarraipena izango du gainera igandetik astelehenerako gau horretan ere. Igandetik astelehenerako gauean oraindikan ere zaparradatxkaren bat edo beste bota dezake. Orokorrean zaparrada txikiak izango dira eta aterune luzeak, baina nahiko giro tristea izango dugu gau horretan ere. Gero astelehenean ematen du egunez nahiko giro lasaia izango dugula, berriz ere ostarteak zabalduko zaizkigu, haizeak ego ukitu hartuko du, temperaturak errekuperatuko zaizkigu, igandean behera egingo duten bezalaxe, astelehenean gora egingo dutelako, berriz ere 13-14 gradu ere harrapatu ditzake eguneko erdiko ordutan. Eta ondoren, astelehen gaualderako berriz ere eguraldi aldatzen hasiko zaigu, arratsalde partean haizeak ipar mendebaldeko ukitu hartuko du, gaualderako ipar zuzena sartuko zaigu, eta frontea dator. Fronte honek jada euri gehiago guzteko asmoa dauka. Jada zaparrada handiagoa botako ditu, asko botako du batez ere astelehenetik astearterako gau horretan, hor izango dira litroska batzuk. Gero ematen du, jada astearte goiz eguerditik aurrera, berriz ere haizeak ipar ekialdeko ukitu hartzen duenean, jada pixka bat atertzeko jora hartuko duela berriz ere, eta arratsaldean nahiko lasai geratuko zaigula, eta gainera ostarteak zabaldu, eta atertzeko joera hartuko duela. Beraz, esan duan bezala, laburtuz, osteguna eta ostirala nahiko politiak datoz, ondoren larunbat goizaldean euri pixka bat, arratsaldean ateri mantenduko zen, igandean nahiko tristea dator, astelehena nahiko ateria, gaualdera arte, eta gero asteartean goiz partean euri desiente egingo duen arren, arratsalde partean atertu egingo du. Beraz, eguraldiaren aldetik denetik izango dugu, baina beti bezala eguraldia ez da itzaki, inauteritara etortzeko, beraz, ondo pasa eta disfrutatu inauterik.